Aurrera jarraitzen dugu albistegi honetan eta elkarrizketaren atalean esan bezala Arantxa Arrazola dugu, San Agustin Kulturguneko arduraduna. Arantxa, egun on. Egun on. Urte berri on. Urte berri on. Eta bueno, eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Arantxa, San Agustin Kulturguneko programazioa aurkeztu da, udaberriko programazioa. 25 antzezlan, dantza, musika, bueno, denetarik ikusteko aukera izango dugu, ez? Zer esan daiteke? Holan, orokorrean, gero hasiko gara ba nobedadetaz eta berbetan. Jo, ba, orokorrean nik pentsetan dut oso orekatuta dagoen ikuskizun programa badala. Bueno, zuk esan duzun moduen luzeagoa da, ikuskizun gehiago daude, apostu handi bat egin da kulturaren alde eta arte eszenikoen alde. Eta herriko sortzaile profesional be ugari daudela eta bere tokitxoa daudela. Beraz, orekatua, esfortzu handia kulturaren alde, eta herrikuek ba, protagonismo handiagoa izango dabi, ezta? Bueno, eta formatu aldetik be ikusten dudanez, formatu aldaketa bat egon da. Bai. Bueno, ja, ba, uf, badakizu, lehenengo formato bat ere egiten gendun, baina gero ba, hemen dana pandemiak dana hankaz gora ipini haben, eta orduen aldatu egin gendun formatua ba, publikatzeko gauza txikitxuagoa, osea, gitxiagoak esan nahi dute, ba, ze beti euen bestelan aldaketa bat, suspentsio bat, aforo neurri berri bat, eta orduen, ba, bueno, pixkanaka, pixkanaka publiketan zan. Eta on ja, nahiz eta pandemia jarraitu, pentsetan dut arte eszenikoak bere gunea jarraituko dutela, eta oso ez dela pasatuko ezer aretoak zarratzeko, edo, eta orduan, bueno, ba, beste entidade bategaz eta ikusteko aukerie dekogun, portada, bueno. Bai, be bai, ba hori, portada da ikuskizun bat. Hau, konkretamente da Yerma ikuskizuna, martxuen egongo dana, oso sala B B K-k egindako lehen produkzioa, eta benetan oso polita da. Oso, oso interesgarria, oso adaptaute, eta zelan, bueno, ba, emakume, bueno, ba, emakume baten istorio, bere kontakizuna kontatzen dau, ba, seme alabarik ezin duelako eduki. Bueno, ba. Eta, bai, eta hortik aparte be bai, pentsetan dut, ba, bueno, batzuetan suertetan da, ba, ikuskizun potente hauek egotia merkatuan, edo, ba, aukera izango dugu, adibidez ekarteko untxe urtarrilean AK, izen dana sartzen badozu interneten, ba, ipintzen dau el fenómeno teatral de la temporada. Osea, urte bi darogu itxaroten, ikuskizun hau da katalan talde bat eta nerabe batek bere historia kontatzen du, berak zer sentitzen duen eta zer sentitzen dan. Eta, bueno, eta oso zirkunstantzia bereziarekin, ze bera adoptatua da. Eta zoragarri, osea, zoragarria da. Pozik, Arantxa. Bai, bai, ba, honek dekoz, bueno, 4 premio Butaca, 2 premio Revelación, dana. Orduan, pentsetan dut, polite geratu dala, bai kontenido aldetik eta formatu aldetik. Bueno, baina programazio hau, martxan jarri da, urtarrilaren 15ean eskaini zen lehen emanaldia, lehendakari, gaia Gaia. hor, komedia bat, Iker Galartza eta Zuhaitz, Gurrutxagaren eskutik, gaina Zuhaitz Gurrutxaga bakarrizketa bat be egin zuen. Bai. San Agustin Kulturgunean. Futbolistos. Hori da, Bai, bai, eta, bai. bueno, zelan joan zen? Jo, ba, oso ondo beteta, bueno, dekogun aforoarekin, 60%arekin. Beteta eta jentie oso gustora, barre asko egin gendun. Barre asko egin gendun, ze gaia oso universala zen, ba, kontatzen zuen historia bat, ba, bueno, izen ahal zan politiko bat, edo izen ahal zan edozein gutako edozein pertsona, ez? Ba, tik bat, Deko lehendakarisek, ez? Bai. Bere diskurtsoa emon behar dau, bere lehen diskurtsoa emon behar dau, eta tik bat dauka. Orduan, psikiatra bat dator, ba, nahiko metodologia berezia dituena, edo atera nahi duena berak barruen zer daukan, ez? Orduan, ba, historia orokorra di, ez azkenien zelan zure familiarekin, zelan zure aitaga, zelan zure amanaga, zelan harremanak, Eta ba oso, bueno, holan paper horretan, Ikerre gainera ez, osea, clown eta paiaso zoragarria da. Holan da. Bueno, estamos charlando con Arantxa Arrazola, coordinadora de San Agustín Kulturgunea, presentación de la programación de primavera de San Agustín. Hablábamos, bueno, pues algunas pinceladas, 21 espectáculos, danza, música, teatro. Y además con novedades, además del nuevo formato. Bueno, pues una novedad, Gure Ewenak, es una actividad que se ofrecerá en espectáculos todos los jueves, pero cuéntanos un poco cómo surge esta iniciativa. Bueno, pues también surge un poco por la necesidad de que hay cosas que queremos programar y que los fines de semana la gente también está muy ocupada. Y es así, hemos creado una sociedad en la que tenemos muchos planes y a veces pues vas más a gusto un jueves tranquilamente a ver un concierto de 7 a 8 y a las 8 luego te tomas un vino. Esperemos que podamos volver a poder tomar el pinchopote y es algo que te relaja la semana y que te hace llevar todo un poco más a gusto y no concentrar todo el fin de semana. Entonces, a raíz de eso, bueno, pues se nos ocurrió que íbamos a probar a hacer cositas en jueves, ¿no? Porque hay gente que te dice, jo, hubiera ido, pero es que justo el fin de semana me voy fuera, el fin de semana tengo comida familiar, el fin de semana... Bueno, hay muchos planes de día entero que se hacen en fin de semana, pero un plancito de 7 de la tarde, pues igual viene bien entre semana. Y con esa idea que ya llevábamos tiempo dando vueltas, pues dijimos, venga, vamos a probar a hacer cosas en fin de semana, pero meter una programación, unas pinceladas de... Le íbamos a llamar, teníamos, pues eso, nombres en la cabeza, ¿no? De Ostegun Beroa, que... ¿no? Era... Pero al final, bueno, gure egunak, nuestros jueves, ¿no? Es una vez al mes, no es una programación demasiado agobiante. ¿Cuándo han comenzado o arrancan? No, arrancarán? Arrancarán además con la presentación del nuevo disco de Ander Ercilla. El 27, El 27. Entonces, sí, es uno al mes. Luego en febrero tendremos a Antón Tellería, en marzo tendremos a Irati Bilbao, también de Durango, con su nuevo disco que ha sacado, Beguín. Y bueno, y luego pues algo de danza y algo de teatro. Música, danza y teatro, de todo. Sí, sí. Entonces comenzaríamos el próximo 27 con Ander Ercilla, Eso que además es. presenta trabajo, ¿no? Sí, que ha sido uno de los proyectos becados con la beca Sorrecu del Ayuntamiento de Durango y presenta el nuevo disco, Sustraiak Adarretan, con una pinta preciosa. Seguro que... Sí, la presentación en directo y el concierto en directo seguro que es... Sustraiak Adarretan. Sí, sí. Seguro que has tenido la oportunidad de, bueno, pues de De escucharlo, de escucharlo sí, y ¿qué te ha sí, lo tengo ya, me parece elegantísimo y muy agradable de escuchar. Bueno. Con mucha raíz vasca, con mucha raíz de la tradicional, muy, muy fino, muy, muy bonito. Vale, pues esperaremos hasta el día 27 y siguiendo con la programación de San Agustín, ¿qué te parece si nos centramos ahora en el público adulto? ¿Cuáles son las actividades? Ya sé que de todas no vamos a hablar, pero igual las más destacadas, las más novedosas, para el público adulto. Y luego ya hablaremos de los más peques. Vale. Pues mira, yo para el público adulto así a corto plazo destacaría en un espectáculo que se llama Aka, que es un título en inglés, pero es una compañía catalana y es un monólogo de un adolescente. Y es un actor joven que se ha llevado, bueno, el espectáculo tiene infinidad de premios. Aquí en el programa hemos nombrado 6 de ellos, pero tiene, de ellos los más importantes, claro, el premio Max como mejor espectáculo revelación y el premio Max como mejor actor. Y bueno, al final cuenta la historia de un chico joven, David, que tiene 15 años, y cuenta que siente que anda con el skate por el escenario para atrás y para adelante. ¿Eso es de humor? Bueno, mezcla un poco todo. mezcla, o sea, es una historia, no, no es, no podríamos catalogarlo como comedia, pero sí que tiene puntos de humor, que no es lacrimógeno. Arantxa, ¿qué tiene este espectáculo que tiene tanto éxito? Eso es una pregunta personal. Jo, pues no sabría decirte muy bien, pero no sé, yo creo que es de esas cosas que de repente te enganchan, ¿no? Que te pones a... Y cuando, que, bueno, lo vimos hace 2 años y llevamos 2 años detrás de él. Viene, también hay que decir que viene en gira. Elorrio, Amorebieta, Durango. Los 3 pueblos que hacía tiempo, además, que no hacíamos nada juntos, así los tres, y nos hace mucha ilusión. Y te pones a recabar información, aparte de en su página web, claro, empiezas a, o sea, metes el título en internet y lo primero que te sale es fenómeno teatral de la temporada, fenómeno teatral de la temporada, fenómeno teatral... Vale, ya está, nos ha quedado claro, es el... ¿Y cuándo es ese espectáculo? El 30 de enero. 30 El 30 de enero, acá. Acá. Luego, eso es. Eso sí. para el público adulto. Para el público adulto. Eta orain, umeei eskainitako antzezlan bat edo dantza ikuskizun bat, zein da zurea? Ez da, Alkoa edo, bueno. Markeliñe. Markeliñe. Markeliñe, igande honetan. Ze berria da, oso polita dago, da, kontatzen du historia neska batena bere baserrire bueltatzen dala. Bere, aiton amonen, aikile eta mamaren baserrire. Salgai kartela ipintzera. Eta orduen hor, ganbarara igoten da, eta jatorkoz bere oroipen guzti, oroitzapen guztiak, bere zelan bizi izan zuen bere umetan, baserrian, ez? Aikitegaz, amamagaz, harremana, eta, bueno, ni pentsetan dut, ba, igual oso polita dala be bai, ba, adin batzu da, adin bat daukagun hoi, ba... Ah, gogorarazteko, ez da? Hori dago, de, ba, bueno, ba, pentsatzen duzula, jo, eske nik hori bizi izan dut, ez? Eta da, alde berien da omenaldi bat, ez? Euskal kulturari, euskal patrimonioari, eta, ba, beixeri, esni erateko kantineari, eta... ez, baserriko elemento guztiei. Arantxa, Markelineren azkenengo lana dau? Bai, ontxe urtarrilean estrenatu zan, Zornotzan. Zornotzan, eta hurrengoko emanaldia Durangon. Hemen Bai, Durangon. bai. Hori, Domekan 23. 23an, arratsaldeko 6etan. 6etan izango dugu. 6etan. Markelinenena. Hori da, gero be bai bitu otsailan beste estreno bat izango dugu, be otsailak 5, eta Durangarra be bai protagonista Leire Vargas. Bai. Bertsolaria eta idazlea, ba, egin dabe ikuskizun bat, bertsolaritza eta antzerkia nahasten dabena, R deitzen da, eta hori otsailan 5ean izango da. Zer ordutan, arratsalde? Arratsaldeko 7etan. Dana egiten dugu, orain finkatu dugu apurtxo bat ordutegia, arratsaldeko 7etan helduentzat, 6etan, familiakoentzat. Eta ya está. 7etan egiten dugu dana. Hori da. Eta, bueno, hori be bai ekarria ban, ba, igual pandemiak, bizi aldaketak, ta, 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 ba, bueno, apurtxo bat aurreratu, ez, emanaldiak, eta pentsetan dugu ordutegi horretan publikoa gustora sentitzen dala. Eta jo, gero gauza pilo bat, Tantakaren ikuskizun berria, Mi hijo solo camina un poquito más lento, ba, 10 aktore taula gainean. Oso gauza interesgarriexek, Bai, aipatuko dauzela dugu bat esango nuke. eta Hori da, hori da, hori ez, da. holan, Bai, gero hor dago bai. liburuxka. Gero dau be bai, bazkide egiteko aukera. Hori izan da hurrengoko galdera, hemen, bazkide egiteko, tarifak be berdintsu mantenduko dira, baina zer egin behar dugu bazkide izan ez gero? San Agustinera, edo museora, badakizue museuen dagoela San Agustineko takila bat, eta museoak oso ordutegi zabala daukela. Eta gero gu be bai, ba, emanaldi egunetan, eta gero ba, aste bitartien tinbrie jota, askotan, han gauz. Bete zure datuak eta zuk aukeratu ze ordainketa era nahi dozun, edo zuzenien dirua, edo kontu korronte bidez, Eta zenbatekoa da? Eta 25 euro helduentzat, eta gero txiki txartela egitea umientzat 5 euro. Eta dekozuz, urtien zehar bi ikuskizun dohainik, eta gero ikuskizun guztixetan, 25en deskuentue. Da batez be garrantzitsua da be bai esatie lehen aretoak erabakitzea bela ze ikuskizun doainik. Eta oin ikusleak aukeratzen du. Ba, zuk bazkide moduen dekozuz bi doainik eta zeuk aukeratzen duzu. Ba, hau edo hau, edo hau. Ba oso ondo, Arantxa Arrazola San Agustinetik, ba eskerrik asko. Jo, zuei. Agortu jaku denporie eta beste barik jarraituko dugu hitz egiten ikuskizun hauetaz, bai? Plazer bat. Ondo bizi. Bai, bardin, eskerrik asko.